Mikel Urdangarinen kantak dioen bezala badira 3 aste. Eta guk gaur badira 21 urte izan behar dugu zuen eskutik gure kantu ibilbidea hasi genuen eta. Denbora ez da alferri pasatzen. Urte hauek guztiak tomiz hitzaiz eta elkarrekin bizitako unez josite egon dira. Zuen babesa eta konfiantza izan dire gure bidean aurki. Eta zeuei esker gaude gaur egun. Atzera begira arrotasunez eta aurrera begira ilusioz. Aurten gainera zuek 25. urteurrena ospatzen duzuen. Eta ospakizunetara gu gonbidatzea benetako ohore eta arrotasuna izan da guretzat. Eskertzeko da beti erakutsi diguzuen urritasuna, jarrera eta indarra gurekin partekatzea. Hori izan da, hain zuzen ere, gure bidean izan dugun altxorrik handienetako. Guretzat, hau ez da zuenek ibilbide baten ospakizuna. Partekatu dugun guztia da benetan ospatzeko. Lehen pausoak, oholtza gaineko emozioak eta tartean gure 20. urteurrena ospatzera Irlandara egindako bidaia zuen laguntzarekin. Horregaitik gaur, ezker honeko genu zuedana zitzalekin plaka hau emain nahi duzuegu. Zuek izan zaretelako gure historiaren parte eta izango zaretelako etorriko den guztiaren oinarri ere. Eskerrik asko.